Aspertuta kalera noa, aspertuta egunerokoaz papera eta tinta erostera. Eta zera berriz ari naiz gurutzatzen etxe aurreko errepidea. Ez dut albotara begiratzen neri bosten dena bukatzeak. Kioskoa atzeman dut jadanik, tanazka eman dit pentsatzeak. Egunkarian ez dudala topatuko ezer ezberdinik. Baretasun aspergarri hau aldatu nahiean. Reforma bat jarri behar dut martxan. Oraintxe bertan egunkari bat hartu boikao bat ahoratuta kongregatutako eipeatzaz keinu egin dalas berrari eman diot irainak dauzkatatzetik momentu bat geratu naiz ta ipurdia erakutsi usteldu dadila jendea usteldu dadila alkatea gaur ez noa lanera usteldu bedi gerentea boikao puta hori ezin dut inola ere eneztarritik bera pasatu badoa lasterka eroski ziki batera iriko gara gardonik merkena erostera latak besapean zigarroa ezpain artean pauso zuzenaz noa udaletxeko plenora agitadoren estatu kolpea egitera.